Pozik zaude horren beste jende zoriontsu egitea lortu duzulako. Oltzara igo, ta jendea zai, ze bertso klase, ze bertso usai, gaizki egiteko bildurra beti, bertsolariaren etxai, bertsolariaren etxai. Etxetik irten ta non nahi, pozez kantatzeko alai, eduki dut nahiko doai, badakizue bertsolariok, baina ez dugu dena jai, hainbat jenderi poze mandiot, sufriarazi ere bai, sufriarazi ere bai. Gazte garaian dena korrika, doa indartzu ta irrintzika, aita ta ama ere askotan, irriai ezin eutxita, irriai ezin eutxita, bapatekoaren kinka, lortu nahiaren irrika, ez da beti hain polita, aitailen eman gonbidapen bat, baina ez du egin bisita, han egongo da ezkaratzean, irratia itzalita, irratia itzalita. Lau urte dira dagoeneko, hementxe egin nuela peto, baina sasoia izango dugu horri buelta emateko, horri buelta emateko. Prestu nago kantatzeko, gogo aldetik perfecto, rima eta doinuz lepo, ta agintzen dute ingo dudala, sekula baino hobeto, lengo denak ta jende gehiago, zoriontsu egiteko, zoriontsu egiteko.